Hezkuntza etorkizunerako inbertsioa da. Euskal hezkuntza sistemaren giltzarri nagusia akordioa eta egonkortasuna izan dira. Duela 2 hamarkada lortu genuen eskola itun zabala. Denbora honetan bere fruitu emankorrak eman ditu. Itun hura elkarbizitzaren printzipioaren oinarrian lortu zen. Zentro publiko, itunpeko ikastetxe eta ikastolen arteko elkarbizitza, hizkuntza eredu arteko elkarbizitza, hezkuntza erkidegoa osatzen duten kideen arteko elkarbizitza, egonkortasuna eta hezkuntzaren elkarbizitza, iraganeko arrakasta beraz, etorkizunaren beharra. Guk ez dugu ulertzen, Espainian 35 urteetan zergaitik ote diren 7 hezkuntza lege ezberdin martxan jarri. Espainian dagoen aurkaketa ideologikoa hezkuntza alorrean islatzen da, eta hori utz egite handia da.